kirolariak gaur hemen lesakan, Hoiek dira gaur Lesakako kaleetan ikusi ditugun irudietako batzu. Goizeko hotza kentzeko lehen da bizi herrikero lehen txanda izan da. Bizkanaka jendeare berotu da, ezta? Bai, azera batien, oiloko ez dela ez, goizien hotzak, baina ja giruan sartzen ari da jendia eta jende asko da baina eta ondo. Eta hortxe duze, Aimar Irigoyen. Festa pixka bat aukera izango duzuen gaur. Bueno, lana bukatuko jo eta gero Paskal ondo ikusiko dugu ez ambiente onda, baina arrisko izango da. Aizkolarien artean Donato Larretxea izan da protagonista. Hotzarik ez du pasa Donatok hemen gaur, Hau bere edadeko dago aitzongi. Bere edadeko aitzongi eta hau ezalku gatetzen goztain dire. Da, kamionak inibiltzen da, denetako baliotu mizura da. Bueno, langilea, bueno, etxeak ejatuko, ez da, Donato? Ez, behintzatu baina lori botatzen nahi eta ondo hola da biltzen biztarte. Ze behiratu hartzaio behi bat, jaben? Bueno, behi bateri behitzen zeio dena burua, adarrak, eta bizkar gaina, besua, ipurdi gainak, izterra behiki, dena behitzen zeio. Zer nolako animalia gaur Lesakan? Politxe die, bai, politxe die. Errepasoa egiten aiziate o nola? Pixe ikusten da igaz, ikusten. Dena da polita gainera gaur. Bueno, bikote, zuek bai giroa jartzen ari dezuela hemen kalean, Bai, hostina. Bueno, zuk txokolatea, zuk txistorra hemen gelditu gabe, ez? Bai. Dentikan biskoti marra da. Kartera beteta edo nola etortzen da feritara? Kartera gutxikin. Kartera gutxi bazpa. Kartera gutxikin eta diru zueltuan portzeluan ondo kontuta. Bi pintxo txistorra, eskatze dituzte mendi. Ze gaur, hotz honekin ez da korputza berotzeko zeo zer berdeu, Baina gutxistora bi motorko jate dugu, Eta gaur zein da menua hemen Lesakan? Hemen menua da gaur hilarra jamar da, hilar gorreia. Eta gero txuleti txiki bat, eta kafe... Egia edo ondia, ez? Tokatzen da. Gero kafia eta erki. Patxar herrian izketan ari pixkat eta martxa. Eta bazkatuta gero, hotzaik ez. Ez, jazta botzik akabo hotzak. Baitxon duzuen bezala orduak pasa dela, hotza ahaztu egin zaie eta herriko kaleetan barna begira zenolako giro bero-beroa gelditu den Lesakatik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.